Jakobtzeko garrantzitsua da enpresa traktoreak izatea herrian, baina baita ere traktoreak eta txikiak nola lankidetzan aurrera egin dezaketen, eta nik uste ekimen honek egin zuzen hori bilatzen duela, ezta? Handiak bai, traktoreak bai, bere bidea badakite bilatzen, baina zer lan egin dezakete txikiekin, txiki horiek ere dimensioa hartu, eta bere lekua bilatzeko mundu maila. Beraz, zoriontzekoa eta txalotzekoa ekimen hau. Hasieratik izan ginen pixka bat harremanetan, baina gaur bereziki zuzendaritza batzordearekin aritu geha, hemen egon aurretik zehazki ezagutzeko zein diran ekimen horiek. Hainbat tresna jarri ditugu industrializazio planan, lagundu dezaketenak baita ere hori, handiak eta txikiak nola landu behar duten, nola elkarlana sustatu behar duten, baina baita ere merkatuari begira, marketingei begira, produktuen diseinuei begira, hainbat gauza daude hor landu daitezkenak, eta nik uste merezi duela zehazki ezagutzea tresna horiek eta nola egin behar dugun aurrera. Hau da, ze motatako gure programak nola egokitu eta nola erabili. Baita ere hori saiatuko geha sustatzen eta begiratzen. Batzuk ezagutzen dituzue, baita ere aipatzen zenuen elkartzen programa mundu mailera ateratzeko erabiltzen duzuela, zer gehiago erabili dezakezue, ze programa gehiago daude, eta horiek aliketa era errazenean zuei helarazten edo dena delapa. Baita ere aipatu dira mundu mailan nun nahi dezue pixka bat fokalizatu, eta nik uste oso garrantzitsua dela. Ezin dugu leku guztietara iritsi, herri txiki bat gera, eta oso ondo fokalizatuta egon behar dugu. Eta nik uste egin dezuen lana ikusi zein diran zuen merkatuak ere ondo dagoela kokatuta. Hain zuzen, hartu dituzue merkatu batzuk, non jaurlaritzak badituen bere personak eta bere delegazioak, eta zuen esku daude ahalik eta laguntza handiena emateko, eta zerbait berezia behar izan ezkero baita ere hain izango gara, ezta? Zerbait aipatu duna baita ere presidentak eta zientzia eta teknologika, ezta? Ehuneko 3 zuek itxizaten, helburua herri bezala hori izan beharko litzateke, baina pribatuek zuek ez badezu egiten baita ere ezin dugu iritsi herri bezala, eta horretan ere hainbat estrategia daude, agian handiak ere hemen kasu honetan asko ezagutzen dituztenak, baina txikiak elkarlanean ari behar dezurenak. Eta 4.0 industria sustatzeko eta plana oso zehatza daukazuen, ikusten hor ere elkarlana egiteko modukoak ekintzak baditugu. Seguiremos trabajando, pues lo que nos toca y lo que tenemos que hacer. Trabajar fuerte y sacar las cosas. Vale, mila esker. Eso es la que tiene.